Bueno, hau nahiko garbi neuken erantzun hau, eta Pixies taldea da. Beti pentsau izan dut badaula garai bat bizitzan musika deskubritzen hasten zeanen, hor musikak zeharkatzen zaitu, eta ni hiru anaietatik gazteena izan da, anai zaharrei esker Pixies taldea deskubritu nun bere garaie, eta gero hasi nintzen pixka azkeneko diskotik atzea deskubritzen, eta gero-gerora ikusi nituen formazio originalekin, eta beti oso gustoko izan duten taldea da, eta hori aukeratuko nuke. Bueno, hau zailagoa, baina baita pixka nostalgiakin jolastuz eta garai hartara bueltatuz, Faith No Moren Angel Dust, baita anai zaharrek garai hartan hori entzuten zuten, eta ni ez dakit, egiko nituen 12-13 urte, eta musika deskubritzen hasi nintzen, eta disko horrek, ezautzen dituen aurreko diskotik, The Real Thing, eta disko honekin, buruak intziten, estanda, asko zilunagoa, pixkatola marzianogoa, eta, nik uste Mike Patton baita hor hasi zala bere nortasuna erakusten ahotsarekin, eta diskakoa. Trampa txiki bat dingo eta bi aukeratuko ditut jotzeko, bateriakin jotzeko. Foo Fightersen Everlong kantaz, asko gustatzen zait jotzeko, dauken grupa eta garai baten baita talde batekin bertsio egiten genuen, eta asko gustatzen zait jotzeko. Eta gero entzuteko, gaur egun nire alabakin asko gustatzen zaiten, berarekin batea entzutea gustatzen zaiten abesti bat, eta batea abesten dugu, eta da Waxahachieren Right Back to It. Behai, zorionez asko gustatzen zaio, beste paiazo eta beste kantu batzuen arten, eta azken aldin asko entzuten dugu, eta abestu, eta hori izango duke. Rufus the Fireflyren azkeneko diskoan, Premios de la Música Independiente kantua, letra osoa asko gustatzen zait, dalako pixka eta abesti protesta edo salaketa moduko bat, eszenai pixkat gaur egungo eszena nola dagoen eta pixkatola salatzen dona. Eta bereziki esaldi bat, todos contra todos y cada vez más solos. Hori asko gustatzen zait, eta gainera, iruditzen zait, eramandon ibilbideakin eta koherentzia, behaien koherentziakin, ez dakit, olako kantu bat egiteko autorizatua dala, Gertukoren bat, azkenen igual, pertsona bat o musikari bat mitifikatzen duzu, eta gero igual, ez dakizu, pertsonalki nola dan, edo. Eta hor, erdibiden, referente bat edo ezautzeko aukera aukinun Jazzpana festera ekarri genuelako, eta da Rick Froger. Tribe Like Jehu, Obis, Hot Snakeseko abestelaria, mirestu izan dieten musikari bat izan da, eta gero ezautzeko aukera aukin nun, eta tipo oso joandorra, eta zoritxarrez dela urte pare bat utzi gintun, eta, berarentzat olmenaldia, eta Rick Froger. Lehen esan bezala, anai zaharrekin, garai baten vinilok entzuten hasi nintzen, eta oso vinilozadea naiz, nire kolekzioa auket, eta gustatzen zait, beti kontzertutan ere taldeak apoiatzeko era oso zuzena dalako baita, mertxa eta viniloak erostea. Eta, gero egunerakotasunen entzuteko, uste erosona streaminga dela, eta, beti ere saiatzen naiz plataforma etiko eta pixka legalekin entzutea, eta Spotify kendu nun, aspaldi, adibidez. Baina streamingen eta vinilo. Bi esango ditut, trampa txiki bat egin berriro. Daba asko gustatzen zaiten sala bada, formatu ere iruditzen zait gu bezalako taldentzako neurri egokia daukela. Baina baita ere, nik uste gaztetxe eta lokal autogestionatu sarea pixkat oso importantea dela gutzako baita, eta beti oso guztua jo izan dugu Urretxuko gaztetxean. Da toki ezakit xarma aukena, jendea beti giro naga, ezakit eta gustatzen zait. Aurreko galderan esan duten bezala, eta badabak neurri oso egokia dauke, eta teknikoki ondo ekipautan aretoa iruditzen zait baita ikusle bezala.
Eta gero, harritu ninduen toki bat, dala 3 urte junginen gizonara, Lleidara, el Teatre de Leril aretora, bueno, dala, bai, antzoki bat, el Petit de Galeril ikustea, behaien aurreko bira bukaera ikustea, eta, bueno, han gero ere, diskoak grabau izan die, bueno, estudio bezala daukate, eta, jo, iruditu zitzaiten toki oso politia eta kriston xarma daukena eta oso politia. Eta gero ere esan behar dut, ez dala areto bat, baina, bueno, eta jaialdien oso laguna ez banaiz ere, Kanela partin, osea, urtero juten naiz eta entzule bezala eta ikusle bezala asko gustatzen zaiten toki edala eta kriston giroa da, eta beti kartela asko gustatzen zait, eta, bueno, oso ondo pasatzen dut, han baita. Berriro trampa eta ez bat bakarra aukeratuko. Eta, bueno, 2011an, Primavera Sounden barnen, bueno, Sufjan Stevens ikusi nun The Age of Us biran, bueno, bira aurkezten, o diskoa aurkezten, eta egia esan, enekin ze ikusi behar nun, ze diskoa hola ia entzun gabe jo nintzen, eta gehau nintzen flipauta, osea, bai visualki, bai jende piloa zen eszenatokin musikari pilo bat, eta gehau nintzen flipauta, baina izan zen pasada bat. Eta handik 4 urteta, 2015en, bueltau nintzen baita forumeko auditorioa, ez dutela esan, lehen. Eta ikusi genuen Carrion Lowelleko bira, diskoa aurkezten, eta izan zen pasada bat, intimoagoa, pixka bat, bere estiloa, pixka bat folk intimoagoa, baina izan zen baita pasada bat. Ez dakit, ez nau ziur nire diruakin izan zen, baina, bueno, nire lehen diskoa nirea izan zena, eta ustet anaiakin jo nintzela erostea hori fijo, eta ustet beak oparitu zitela, baina, bueno, Bertso Hop diska dendan erosi genuen, Irunen, eta izan zen Beastie Boysen Licensed to Ill, beraien lehenengo diskoa, bueno, lehenengo rap diskoa, eta oraindik gordetzeet eta hor dau nire kolekzioan, eta hori da nire lehen diskoa hori fijo. Hemen ezin dut bat esan, bakarrik aurreko azten jo nintzen Egia Rekordsea eta Bloody gure diskok uztea, eta hori, tentazioa, pikau nun eta danak esango ditut. Bueno, erosi nun Viagra Boysen lehenengo 2 EP biltzen dituen viniloa, Call of the Wild eta Consistency of Energy, eta gero erosi nun baita Fugaziren Repeater diskoa, The Van Pelten Sultans of Sentiment, Talking Headsen Remain in Light, eta Unwoven Repetition. Bost disko erosi nituen eta kriston ruina inun, baina bueno, dana klasikok eta behar nituen nire kolekzioan, así que...